Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernandez eta Iñigo Asensio. Poesia etorkizunez beteriko arma dela entzuna genuen, eta asko gogoratu duzue esaldi hori azken asteetan. Etorkizunak badu une honetan esperantzatik, edo esperantzak etorkizunetik. Akaso etorkizun hori sorliteke beste logika batzuetatik, akaso eromenetik. ¿Qué tal si deliramos por un ratito? ¿Qué tal si clavamos los ojos más allá de la infamia para adivinar otro mundo posible? Galeanok esan zuen esperantzak bizirik behar duela, eta ondorioz zalantzetatik ezin duela ihes egin. Zalantzek eurek elikatzen dutela esperantza. Eta gu ere akaso alaxe gaude, esperantzara kondenatuta. Esperantzara kondenatua noiztik da nagarrik. Euskal Herriko kultur eragileek deituriko greba digitalaren 2 egunak pasata, esan dezakegu baietz. Bai, falta mota zaituztegu. Gaur liburuaren nazioarteko eguna da, eta zuen ahotsa entzun nahi dugu. Nahi duzuen zatitxoa gurera bidalita. Goizean, jaso dugu honako hau. Adiós, dijo el zorro. He aquí mi secreto, es muy simple. No se ve bien, sino con el corazón. Lo esencial es invisible a los ojos. Gehiago entzungo ditugu, gure kolaboratzaile taldea ere lanean jarri dugulako, eta bigarren kafeko lantaldearen literatura gogokoena ere entzungo dugu. Ariak. Gurasoen ariak. Alabearen ariak. Norbere gorputzaren ariak. Laguminen ariak. Baestopatzeko moduko luzeak. Ariak. La primera primavera masovera del nostre obligat confinament. Com aquella donzella abans que el drac apareguera. Eta gaur Katalunian San Jordi, kaleak arrosa eta liburuz betetzen diren eguna, egun handia izaten da bai horixe. Kolore gorria eta letrak dantzan ibiltzen dira goizetik gauera, herri eta hiri guztietan. Ben poca cosa tens. La taula i uns quants llibres. L'enyor d'ella, que és lluny, i tampoc no l'oblides. I aquest silenci dens de paraules no dites. Esquivant bucs fantasmes i espectres albins, Dante sol com lleut als platjals de l'Avern. Tanmateix, a pesar de l'absurd que promou la lletjor i la maldat, el sol daura aquest jorn que despunta feliç de sabers rere el mar. No tot és desar somnis pels calaixos rodejats d'enemics o bé d'objectes que subtilment i astuta ens empresonen. Perquè viure és combatre la peresa de cada instant i restablir la fonda dimensió de tota cosa dita. Aurten kaleko giroa bizitzeko garraio publikoarekin konformatu beharko dira. Helduen omenez, haientzat gordeta dauden eserlekuak arrosaz bete dituzte. Arrosak ezin usaindu beraz, baina paperezko liburuen horriak usaintzea ere plazerra da, ezta? Apirilak 23 ditu gaur eta osteguna da. Zuekin, Iñigo Etxarri. Arratsalde on denei, zumuz. Arrate Hernandez. Kaixo, arratsaldeon. Iñigo Asensio. Arratsalde on dizuela eta ongi etorri bigarren kafera gaur 4. saioa dugu. 2 kafe, 4 saio multiploak gozo eta guzti atera da. Toma. Wow.
Apirilak 23 dituela gaur esan dugu, eta arratsaldean ere esan dizuegu, beraz, ongi etorri izatea besterik ez zaigu falta, eguzki atera da, eta ez dakizuei, Etxarri Arrate, baina nahi ikaragarrizko bizipoza eman dit, Bai, atzo Donarekin komentatzen genuen bezala. Horrek animoan eragin zuzena duelako, behintzat batzuengan, behintzat, eta niri kriston poza emateitanek, Nik esan barret, ez da hor lehio irikita daukaten, nire bunkerrean sartuta nago, eta nez ez da enteatu, goizian txakurrak pasatzea ditu, eta geroztikan entzerratua nago. Bueno, lasai, orain badakizu. Bai, gozatu eta gozatuko dugu elkar. Beno, entzuleetako batzuk entzun ditugu. Gaur liburaren nazioarteko eguna, eta gu oso kultureta jarri gea, pixkat kultureta postureta jarri gea, ez? Bai, saio kultural artistikoa atera zaigu, gaur ez? Aterako zaigu, edo itxura hori du behintzat. Olantolatu dugu behintzat. Hori da, gerozterako da, ja... Baina, bueno. Hori bai. Gure hurrengo kolaboratzailea zai dago, baina hartxotziko du pixka-pixkatean, zentzuten gaitu eta goxo-goxo da itxarongela virtualean, bigarren kafearen itxarongela virtualean, naiz irratian gara, lehen aldiz gu entzuten eta ikusten ari den jendeak idazten digu, arratsaldeon, beraz ikasten ari den jendea, eta beraz otondo bakien beste lankide batek jarri digu, hortxe, gurekin direla. Ongi etorri guztio, ikusten gaitu zuen hoi, eta entzuten gaitu zuen hoi. Badugu gauza bat, benetan polita, eta da, gurekin, hain zuzen ere entzuleak ikusi eta batez ere entzun, sentitu nahi genituela esan genuen lehen egunetik, eta entzuleak ari zarete gurekin parte hartzen, eta horrek ikaragarrizko poza ematen digu. Gaur, saretan eskatu dizuegu, baina orain ere esan behar diegu, nahi duenak WhatsApp bitartez, 6 etxarri esan zukti. 6 zazpibi, 5 lau, 8 lau. Bai, ez daula esaten. Asensio ez daula esaten. Esan ondo. 6 zazpibi, 5 lau, 8 lau. Usted, momentu baten... Asensio ikasi beharrean zaude. Marina de vacacionesen ez zuten hobeto esaten. Marina Dor, ciudad de vacaciones, dígame. Bueno, Confinador. Gure entzule batek gauzabek ez ditu oso gustoko. Kontuz parraz emate egiten dugu, ze gero atentzioa deitzen digute. Gero herrieta WhatsAppetik. Esaten ari ginen, telefono hortan 6 zazpibi, 5 lau telefonoan WhatsAppez zuen literatur aportaziotxoak egin ditzakezuela, eta adibide bezala, dagoeneko gaur goizean jaso dugun Mirari Otxandorenaren hau. Sagarrak. Ez dizkiot eskatuko neure buruari, neureak ez diren hitzak. Ez naiz saiatuko margotzen nire begiek ikusten ez dituzten koloreak. Ez dut bilatuko neure barruan, nire kobazuloarenak ez diren oihartzunak. Ez diot eskatuko madaririk sagarrondoari. Sagarrik ederrena eskatuko diot egunero. Bueno, musika eta guzti Mirari Otxandorenak bidali digun hau, ai ama. Asensio, kafia. Kafia berko nuke. Bueno, bazkaldu dut oain dela 15 minutu. Traketx bat ladean. Bigarren kafearekin asko ari gara gozatzen, entzuleekin ere bai, baina onartu beharra daukagu lantaldean hasiera hau potola izaten ari dela, Hori ere aitortu behar da, dena aitortu behar da. Hemen gardentasuna. Ni dena zalea naiz. Aurrera, oso ondo. Bai, bueno. Jakin dezatela. Orain, lasai-lasago, Ordea. Egia da. Baina ez dezulako kafeik hartu zuk. Nik gero hartu. Zer dakizu? Zu. Ez du, bai. Ez que señalatzen un Asensio. Claro, etxarri dislexikoa da. Tira, badugu beste bat, Maider Ansak idatzi dugu, Pako Aristiren poema bat. Zure baimenarekin Maider azpitik musika pixkat jarriko diogu, hola goxatze aldera. Maitatu zure egunak, laster desagertuko dira. Maitatu zure orduak, minutuak, zeruak eta neguak. Zu asko ohartu gabe iragaten dira, pentsamenduetan galdurik zabiltzan bitartean. Zulotik nola atera kezkatzen zaren bitartean,
ekonomiak neuronak iluntzen dizkizunean, zoritxarraren gandupean ezin ikusirik hor dagoela bizitzaren mugimendua. Poema honi eskaini diozun minutua bere bidea ahitzen ari da. Laster desagertuko da. Begira jozu, agurre esaten ari zaizu. Maite izan alnauzu. Hasi da minutu berri bat, bizitzen zure baitan edo kanpo. Maita dezagun beste eskaerarik ez dakar, lehen segunduetatik hasita. Zertan zaude? Banoa bizkor zure kolkoan bera. Maitatu zure egunak. Ez dizute besterik eskatzen. Arreta apur bat, eta noizean behin bixigu bat parrilen erreta. Big in Japan. Alright, bathe and I'll sleep. Bueno, entzuleak maitatua bakarrik ez ditugu. Alegia maite ditugula, baina trebetasun ere badute, ez dizkigute edonolakoak bidali, Bai, eskertzen da, benetan, Benetan eskerrik asko. Ez dakit oso errepikakorrari garen, baina bai, asko eskertzen da. Ez dakit eta plazerra da haiek entzutea ere. Ez dugu oraindik beste mezurik jaso poesia edo bestelako novela edo liburu zatiekin, baina zumarragatik Gorka galdetzen digu, aizue, ze kafe hartzen dezu ezuek? Bueno, guk hili kafe hartzen dugu. Hili kafea eta ona gainera. Eta zuk orain, ardezakezu, mezu hori bidali izanagatik. Bakarrik, txartel bat eskuratu duzulako, ostiralean bihar egingo dugun, zozketarako, kafe makina bat oparituko baitugu. Atzo ziguten gainera, euneko unenen arabika kafea duen kafea, hili kafe italiarra, edo marka behintzat italiarra, mundu osotik jasotzen dute kafea, eta guk astero izango dugu, zozketatzeko makina bat. 6-8-8, 5 lau. Ez. Bidu, orain jarri hartu. Tu dagatu sampler hori. Itxaine, a ber, hemendi daukat. Asentzia zuretzat. Nola zan, etxarri? 6-8-8, 7, 2, 5 lau, 8 lau. Bai. Bertara idatzi, zuen galderak, zuen komentarioak, nahi duzuena iruzkinak egin, poesia bialtzen badigu zuela audio moduan, guk jarriko dugu gaur poesia edo poesia eztena, gaur liburuaren nazioarteko eguna delako, eta hori ere ospatzen ari garelako. Bigin Japan, ari ginen hor bueltaka entzuten, berez Alpha Life talde alemaniarraren abesti bada, baina hau Anne Brunek egindako bertsio zoragarrian, etxarrik nahi zuen jakin ez da? Bai, bantxe bertan galdetu behar nizun, Bai. Niretzako, eta agian, igual, beste norbait ere interesatzen zitzaien. Bueno, asteko moduan bagara pixkanaka, azken orduko bat ere izan dugu, eta ez da txarra. Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariari entzun dizkiogulako duela gutxi alako adierazpen batzuk, eta interesgarriak dira, batez ere, kulturaren diputatu nagusiekin, hiriburuetako alkateekin, Eudeleko presidentea barne. Lan dokumentu bat aurkeztu dugu, uda honetarako programatuta zeuden kultur ekitaldiei, jaiei eta bestelako ekimen soziokulturalei buruz. Asmoa izan da lehen ikuspegi bat partekatzea. Gure helburua da maiatzaren 10erako adostasun eta ziurtasun perspektiba bat eskaintzea, horrelako ekitaldiak egin ahal izateko eman behar diren baldintza zehatzen inguruan. Jakinda asko ezin izango direla egin. Beno, argia edo iluntasuna. Behintzat, zehaztasunetan murgiltzeak ez dirudi berri txarra, ez? Ez dakit, etxarri arrate, atzo kulturgileen greba hori amaituta, kulturak badu zalantzarik gabe une hontan beldurra asko, baina tira, hurbileko etorkizun hortan neurrekin bada ere zerbait egiteri bali madaukagu. Maiatzaren 10 ditxon barko dugu, Eta nik uste... Santo Tomas, beri creer, esaten dana. Nik esan behar nono, haindik ertz asko izango dituela honek, edo ala uste dudala. Beraz, bai, zuk esaten duzun bezala, lehen pausuak, ondo daude, baina gero ikusi beharko. Beraz, hori, gertutik jarraituko dugu, ezta? Eta gero, beste albiste baten berri ere izan dugu,
Jose Luis Zumetaren eriotzaren berri izan dugulako. Eta, bueno, akaso orain bai ikusten ari direnek ere ikusi dutelako, Mary Rosemary izena jarri duena, edo Maria Romero Laspiur, gure kolaboratzaile izango dena ostegunetan, eta ekarriko dizkigunak artea, diseinua eta teknologiaren inguruko gaiak, naiz eta hasiera batean badirudien hiru disiplina horiek banatuta doa zela, ez? Berehala jabetzen gara ezetz, eta gaur egunare gutxiago, oso elkarrekin doa zela, eta zuk, Maria, oso presente dituzula. Arratsaldean eta ongi etorri ezer baino lehen. Ongi etorri. Kaixo. Entzuten estazue ondo? Bai, ez da? Oso ondo. Entzuten estazue? Bai. Perfecto, vale. Bai, azkenean dana dau pixka lotuta, ez? Konexio bat dau danan artean. Azkenean da mundu kreatiboa eta mundu kreatiboaren artean dana dau sinergia baten moduan, ez? Eta dana dau konektatuta. Gauza batek beste batera eramaten dutzu eta nik uste dut danan artean lotura badagoela. Baina, bueno, beste gauza askorekin, literaturarekin, musikarekin eta audiovisualerekin, ez dakit. Bueno, bakoitza bere etxean gaude, zurean ikusten ditugu horre kuadro batzuk. Bai, pixka galeria bat ematen dago, ez? Bai, galeria bat, bai, hori da, eta horre, nola da, sombrero bat edo, nola esaten da, sombrero euskaraz? Kapela. Kapela beltz bat ere, zitzaren ateratzen. Bai, pixka bohemioa, ez? Itxura bohemioa. Bai, dotore. Zureak dira, edo... Ba, justo ikusten dirandak bat bez ez da neria. Gehien badia, bueno, hemen natzian dagoena, hemen natzian. Bueno, urdin hori eta berde hori, bai, baina gero beste guztia dira gustoko ditzudan artisten lanak, eta, bueno, eta aldizkariak, eta fanzinak, eta, bueno, pixka danetik. Aizu, eta aprobetxatuko dugu, Zumetaz galdetzeko, gustoko zenuen, bueno, zer esan, nola gogoratuko zenuke? Ontxe bertan, entera, unai nibe bai. Bai, justo nari bai, pintura pila bat gustatzen jata, arte marruan igual disiplinarik, gehien, lotura gehien dakaten disiplina da, eta, bueno, beran obra pila bat gustatzen jata, kolorien asuntua, espresionismo abstraktuan asuntua eta hori dana beti gustau izan jata, eta, bueno, bertako artista bat oso representatiboa arlo horretan da Zumeta, orduan, bai, pena bat egia esan da. Bai, bueno, Maria Romero Laspiur, aurkezten ari gara, hemen ostegunero izango dugun kolaboratzailea. Akaso zure marka edo ezaguna da 3D inprimagailuetan inprimatzen dituzun belarritako berezi, hoiengatik, polito hoiengatik, ezta? Bai, supongo, baietz, jende gutxi, bueno, ontsen Mary Rosemary izen horrekin, Facebooketik ikusto jarraian sartu dezala izena, ez dakit edo meietikan, baina bai, nik uste jende gehiok ezagutzen dagoela markian, eri pertsonalki baino, baina, bueno. Bai, MR Laspiur dator Maria Romero Laspiurretik. Maria, zuk deitzen diozu MR Laspiur, ez? Bai, eske mundu guztiak Mr. Laspiur esaten da, baina ez. MR Laspiur da. Nik hasieran ere onartu behar dut horrela. Bai, nik uste jende guztiak, Osa, azkenian errezen irakurtzen dana da hori, orduan. Eta esan duzu pintura oso gogoko duzula, hain zuzen, zure belarritakoen oinarria edo behintzat pintura izaten da, ezta? Hori da, bai, nik beti, bueno, ateratzen duten forma guztiak eta hori dana da nire marrazki eta pinturetatik, eta orduan beti da lotura hori, artea eta diseinuaren munduan nire lanetan. Bueno, aizue iruditzen bat zaizue joango gara gaurko ekarri duzun gai horri heltzera. Museoen eta arte galerien ekintzak konfinamendu garaian, hori da aukeratu duzun gaia, zer kontatuko diguzu? Bueno, gutxi gora bera kontura nahiela denak antzerako gauza dauzela itzen, ez? Bertak, bueno, dituzten artistak edo edukiak ezagustarazten dauz, eta sistemak antzerakoa diala, dakagu zen infrastruktura garrantzitsuena dia sare sozialak eta internet.
Orduan, gehien bat, beraien, hori da, webguneak eta Instagram eta Twitter eta sare sozial guzti horiek erabiltzen dituzte eguneroko ekintzak eta edukiak igotzeko. Eta orduan gaur, bidaia virtual bat, egingo dugu. Bai, Museo eta arte galerien galerietara. Bai, hori da, pixka zaila da virtualki esplikatzea museo baten zer dauan, ez? Azkenean museo batera juten zara, esperientzia bizitzera. Ez momentuko esperientzia hori artearekin erlazio bat sortzera, ez? Baina, egia da, konturatu nahiela programazioa dela nahiko handia eta interesgarria, ez? Naiz eta ez ikusi izan, zuzenian lana, adibidez, Bilboko Arte Ederren Museuak programatzen ditu bizita virtualak. Gero bebai, esplikatzen ditu, beran, dakaten artelanen guztien, selekzio baten buruzko informazioa. Eta hori zer izaten da, momentu ordu jakin batean, edo bideoak zintzilikatzen dituzte eta hor daude nahi duen momentuan kontsumitzeko? Ez, beraien webguneetan ja dakate programazio bat finkoa. Eta gero bebai, supongo que Instagramen igotzen dituzte egunero kontenido desberdinak, ez? Baina eguneroko, finkoa dakazu programazio bat beraien webgunean. Eta bertan agertzen dira, adibidez, umientzako ekintzak, beraien artelaneri buruzko edukiak, eta momentuko erakusketari buruzko informazio pixkat, eta hori dena. Adibidez, Guggenheim Museoa bai aldatzen juten dela egunero webguneko kontenidua, bai. Ez da beti berdina. Mugituagoa, eta gainera egokitzen du, Arte Ederren Museoak esan duzu ere bai, baina aurrekin ere lan egiten du, ez da? Lan horri garrantzia eman dio Guggenheim Museoak. Bai, gehien bat museo guztiek aurren arlo berezia hau dakate, nik usteo dalako ontxe bertan, ez? Garrantzi handiko gauza bat. Ze azkenean gurasoak dabiz prestatzen umiekin egiteko gauzak eta museoek aukera desberdinak programatzen dituzte. Adibidez, Guggenheim Museoak bai egunero ekintza desberdinak igotzen dituela. Itzen dituzte euskal artista desberdinekin tailerrak, eta tailer horiek, YouTube bidez, artista desberdinek presentatzen dituzte, eta egunero dira desberdinak. Adibidez, gaur da bat, memoria bizualari buruz, ez? Eta, mitiko joku horiek dianak memoria bizuala lantzeko, igual, bi irudi, eta aterabia dituzu bi irudia, ez azerta unbia dozu. Lantzen dute hori, museoko lanak oinarri moduan eukita. Kasu honetan bai bada edukia egokitzea, sare sozialetako hizkuntzara edo esango dugu edo saretako hizkuntzara, ez dela soilik erakusketa bat trasladatzea online eta listo, ezta? Da pixka bat hizkuntza hori erabiltzen duguna sare sozialetan eta erabiltzea arteaz hitz egiteko. Sare sozialak hortarako ere izan daitezke, ez? Hori da, bai, gerturatzeko kaleko jendiari. Eta gero ere bai galeriak ekartzen zen izkigun, ezta? Bai, galeriak gutxi gora bera antzerakoa da bizaitzen. Itzen dutena da, pizkat, adibidez, Arte galeria, Donostiko galeriak, itzen dagoena da, astian igual bidaltzen dutzu pare bat mail, bertan agertzen dira igual, artista, beraiek eramaten dituztu, artista ezberdinak, ilustratzaileak, gehien bat, ilustratzailea dira, artista grafikoak eta ilustratzaileak. Eta, newsletter edo mail horretan
ekartzen digute pixkat, gerturatzen digute pixkat, artistak zelakoa diazen elkarrizketa baten bidez, eta beraiei egiten dieten galderen bidez. Orduan, azkenian, modu horretan, gerturatzen digute, beraien produktua ikusleei, ez? Ezagutarazten pixka gehiago zeintzu diazen artistak. Eta zelan bizi diren, eta zelan dauzen bizitzen momentu hau. Hauzuk dena den, Maria, nola ikusten duzu, zerbait temporala bezala, artea kontsumitzeko ekintza osagarriak bezala ikusten duzu, edo, bueno, gaur egun artea kontsumitzeko beste modu bat da? Bueno, nik uste dut komplementarixua izango dela hemendikan aurrera. Konturatuko dela jendia ez, azkenian hau dela beharrezkoa bebai pixka gehiago gizartera hurbiltzeko arte mundua edo kulturaren mundua, ez? Osea, oin arte igual ez da hainbeste landu, hau, eta nik uste dela beharrezkoa gero jendeari gerturatzeko artearen mundua zentzu batzetan igual ondiokan asko kostatzen jakulako galerietan sartzea, museotara joatea, ez? Ohitura ez dakaten jendiantzat pixkat urrun dagoen mundua dela ondiokan. Eta orduan modu honetan, sare sozialetan hasi diren ekintzei esker nik uste dut gerturatuko dietela pixka gehiago artearen mundua. Eta nik uste jarraitu inbiadiala gauza hauek itzen, ez dala geratu bihar bukatzen danean, ez, konfinamendu garaia. Maria, ipatzen ari zaren honen arira, azken urtetan ikusi izan ditugu, ez, streaming bitartez, antzoki edo zinemetan ikusi izan diren, bai operak, bai balet emanaldiak, eta baita museoen erakusketa virtual ederrak, ez? Akaso ez dira gehiegi jarraitzen direnak, akaso jende askorentzako ez dira ez ezagunegiak, baina hortik doa batzutan, ez? Akaso eta gainera etorkizunean zai izango da Louvre museoa bisitatzea Parisen ezingo dugulako bidaiatu, eta bidaia virtual horietan akaso hitu beharko garela artea konsumitzerako orduan, ez? Bai, behar bada bai, Baina, bueno, egia da, ez dela berdin sentitzen ez, museo baten egotia edo opera baten egotia eta ikustia bideo baten bidez. Hori bai egia dela, baina, bueno, pixka bai gerturatzea eta kuriosidade hori piztia, ez? Bide horren, bide hori, hori lortu ala, horrekin. Eta, bai, asentzia zerbait esan behar zen. Entzule asko eguzki hartzen ari direla bigarren kafearen saioa entzuten. Eta eta pentsatu, Mariala Espirrek eskatu digu, fui a buscar el sol, Maria Rodesen abestia. Bai, ez zino beto. Mariarekin, baina gozatu eguzkia zentzulea maitatu horiok, fui a buscar el sol, zue bezala, hoek ere eguzkiaren bila joan dira. Y qué contenta iba yo con el sol a mi lado. Me hacía parecer radiante a mí también. Y qué contentos los dos, corrimos tras el viento, corrimos tras el viento. Si la luna quiere ser el sol y el sol quiere ser la luna, ¿cómo va a mirarse? Mikrofon hori ez dugu. Oraintxe, bai, Maria, ari nintzen galdetu nahi nizun, komentatu degula, zein importantea den, ez, artea gerturatzea jendearen gana, eta ez ikustea zezatelea ikusi zerbait urruna bezala edo arrotza, ez, eta benetan pausoa eman alizatea arte galeria batera sartzeko. Eta zein importantea den ere gazteen gana iristea, ez da? Eta horretarako ekarri diguzu Zaragozako kultura sailak praktikan jarritako ekimen bat. Bai, bueno, interesgarra iruditu zitzaidan, azkenean ekimen horren bidez lortzen dute pixkat Zaragoza inguruko gaztea, baina, bueno, nik uste dut edozein parte hartu ahal dago.
puela, lortzia, ezagutzia Zaragozako museoek dakaten artelanak eta edukiak, ez? Eta, bueno, gauza dan, antolatu dutela Instagram lehiaketa bat, non, zuk aukeratzen dozu, bertako Galdu eginda, Mariaren seinalea. Oh, ze pena. Entzuten ez da zu ez? Orain bai. Bueno, hartzen jendiak, lehiaketa bada, eta lehiaketa horretan aukeratu biadozu bertako museoen artelan bat, eta horren reinterpretazio batein Instagram bidez. Reinterpretazioa izan ala argazki bat, izan ala marrazki bat, izan ala edo zer gauza kreatiboa. Osa, ez da izan behar margolan bat baldin bada, ez da izan behar margolana. Reinterpretazio hori, baizik eta zu nahi dozuna, ez? Eta, bueno, egia da, modu horretan, gerturatu aldozula bertako artea, beraiek dakaten artea edo edukiak, jendiari eta ulertzia, beste kontzeptu bat ematia, kreatibitatea lantzia, eta terrenalagoa itxia, ez? Artea mundu hori. Interesgarria iruditu zitzaidan. Bai, eta lehen aipatzen genuena ere sare sozialak erabiltzea bestelako helburu batzuekin, ez? Eta benetan egokitzea hizkuntza, egokitzea sare sozialetako funtzionatzeko modu horri, ez? Kasu honetan artea gaztengana hurbiltzeko. Bai, oso ekimen interesgarria eta hemen ere praktikatzeko aukera daukagu, ez? Aipatu ditugu hainbat eta hainbat referentzia, sare sozialetan bilatzen baditugu, hor topatuko ditugu. Bai, hori da. Bai, museo bakoitzak daka beraien ekintza desberdinak, eta interesgarria dira denak. Batzu dakate igual, praktikoagoak, adibidez hartu beraien artelanak, adibidez Bilboko Arte Museoak, Arte Ederre Museoa daka, beraien arte lanen lamina, margostatzeko laminak. Ez da zelan esplikau. Lamina txuriet beltzian, eta zuk margotin biadozu zure interpretazioa itxen. Aurrak edo mandalak izan daitezken bezala, ez? Hori da. Plantilla horiek. Bai, baina jende askok esan dezta, konfinamenduan zehar, hasi direla olako kuadernotxoak margotzen. Gure adineko jendiak, en plan terapia moduan. Eta orduan iruditu zitzaidan bebai hori interesgarria zala. Eta adibidez, Donostiko Itxas Museoak bebai itxen dagoena da, sortu aldozu komiki baten historioa, bertan dakazuz lamina batzuk Elkanoren bidaiaren errepresentazioarekin, eta deskargau alditzuzu, eta agertzen dira binetak moduan, bakoitzak, edo umeak, edo nagusia bebaina labe, beran komikia sortzeko. Horrei buruzko komikia sortzeko. Maria, eskerrik asko, zuri eskerrari gera hori, gaur, eta hemendik aurrera ere bai, espero dugu, ezagutzea horrelako trukito txikiak, eta benetan artea, teknologia eta diseinua hurbiltzea, eta benetan presenteago izatea gure bizitzetan. Orain arrapaladan agurtu behar zaitugu, pena da, baina, datorren astean gehiago, eta ea patxadatxoago ere egoten garen. Maria, besarka bat, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Agur. Nom, direcció, telèfon, e-mail, foto en la cara de ser superguai, premis guanyats, curros passats, cotxe, carnet, habilitats, incorporació immediata, disponibilitat, jornada completa, deixar de banda, poble i amics, paga la pena, el sacrifici comença per mi, experiència, birres i birres, sempre fent barres, el Dalai Lama aguantant macarres, a homes que aspiren a ser mobles. Pozoia, nostalgikoaren galbidea, Lander Arretxea. Bartman, atzominez beti bezperan biziden gizasemea, Jon Olanoren eskutik. Jamorantea, Urdaiazpikoaren maitalea, Idoia Torregarai.
Bakarkarka, txiste batek zuri bakarrik egiten dizunean grazia. Jaione Dragdromer. Recycling baino berter gara. Kontzeptu gisa abildua enaz Jose Barandiren eskutik. Albonurak, ekintza batekin lortzen diren, baina helburu ez dituen onura multzoa. Ainhoa Latatu. Esperança. La cara del que sap que això no avança. Quants volen convertir-se en un heroi trobant feina? Quants tenen ja la soga al coll, les ganes de morir-se o matar, equilibrismes? Twitterren hitz okei eta kontzeptu gisa traolak erabiliz sortu dituzten hitz berriak dira, entzun berri dituzuenak. Izan ere, euskarak baditu muga linguistiko batzuk, akaso erabilerari lotuta egon daitezkenak. Teknizismoak behar ditugu, zenbaitetan beste hizkuntza batzuetan existitzen diren hitzak falta motatzen ditugu gure hizkuntzan, eta horregatik jotzen dugu erderara. Egoera horren aurrean, asmatzea zilegi da, ezta? Hori da, hitzokei joeraren grazia sormena eta askotan umora erabilita hitz berriak asmatzea. Guk sormen ariketa horretan erreferente diren bi pertsona irudimentsu gonbidatu ditugu. Batetik Antxon Telleria, Euskaltzainditako Jaun Txit Gorena, arratsaldeon. Arratsaldeon eta eskerrik asko. Eta Anela Baka, Txakur Gorria sormen taldeko ordezkaria, ordezkari aguaugarria. Arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon bai. Ondo errate. Ja. Doktore. Bueno, Antxon, zuk itxialdirako propio asmatu dituzun hitzak bildu dituzu azken 40 egun hauetan. Denak ezin ditugu jaso, eta zuk top 4 egin diguzu, 3 gehiegitxo zirelako. Hiru mugatze dugu, 3 aukeratzea gehiegitxo eskatzen. Hori da. Perfume gehiegi pote oso txikirako. Leku gehiago behartzen. Bueno, nahi duzunean, Bale, oso ondo. Jake aspertutan emilen, eskatu nion, normalean, bakarka aipatu duzuen, ni normalen ere hori egiten dut. Neronek nire buruari erronka bota eta nik erantzun, ez da? Konfinamendu aprobetxatuz eta Instagram bidez jendeari eskatu nion, venga, eskatu hitzak, eskatu edo planteatu zuek egoerak edo dena delako hausnarketak, eta nik hoiei izena jarriko dizkiet. Orduan, adibidez, askotan aipatzen zuten, orain konfinamendua hasi den honetan, hasieran egin nuen, jendea ari da komuneko papera erosi eta erosi horrelako joera irrazional bat, nik horri deitu nion paperanoia. Horrelako zera kolektibo bat, ez da, histeria bat, hori da paperanoia. Gero, botako ditutenak segidan, ez da? Bai. Hirugarren postuan paperanoia, bigarrenean, horrela hobeto. Laugarrenean, lau barka, lau dira. Orain brontzezko mina. Esaten zuten jendea ari dela konfinamenduan jan, eta bueno, edan, eta ari garela gizentzen aliegia, konfinamendua bukatutakoan, arropetan kabitu ezinik dagoen horri, nola deitu, ez da? Ni proposatzen nuen, estularru. Wow! Hori ere, estularru. Faltazait igual, feedback pixka bat zuena, baina zuela lasai, oso ondo. Gero, jende askok, horrela, puntu beliko batekin edo, planteatu du koronavirusaren krisi hau gerra modura, ez da? COVID-19 kontra ari gara borrokan eta bar. Eta eskatzen zidaten izendatzeko hau gerra bat bada, gerra hori. Ze izen du gerra honek, ez da? Eta ni proposatzen nuen virusgarren mundu gerra. Mundiala da esan nahi dut, mundu mailakoa dela, eta hirugarrena izan hori da. Hori da. Eta ia azkena, venga, denak batera. Bai, Estauka redoblea. Vale, lasai. Es que Antxon Telleria txeko sukaldean balitz, berak ingo luke redoblea. Claro, faltazait, tamorra faltazait. Horrere, patroien topiru bat egin marrezu baten bat. Horrere, bateria patroien topiru bat egin marrezu baten batean, Baita ere. Sukaldean Antxonek egiten ditu noiek, onnak dira, onnak. Jende askok aipatzen zuen txakurren jabe diren horiek duten pagotxa, ez da? Txakurra daukazulako, kalera ateratzen zara, gehiago da, txakurraren aitzakian, paseoan dabil jendea, ez da?
Hori ere nola izendatu hiritarroiek. Nik proposatzen nuen aprobetxakurrak. All right. All right. Hortxe dauzkagu. Eta gero zure hitzokeiekin edo zure asmatutako hitzekin parre egiteko kontzeptua, zuk ere asmatutakoa, partxixa. Partxixa, bai, horixe. Gaztelaniazko meharse de risa. Hori da, meharse de risa bada, euskarazitean bada partxixa, bai. Hori da. Oain jarri beharko genuke genituzke txalo batzuk edo relako. Zakaztu sampler bat. Ondo legoke. Atentzio, bai, ez da? Hortxe, herria zurekin, tio. Ane, zurekin goaz, zu txakur gorria taldearen izenean edo, histeria kolektiboa izeneko hiztegia osatu duzue, aurretik aterata zenuten liburuxka, naiz eta itxialdirako edizio berezia osatu duzuen, berria aretoaren bidez dinamizatu duzuen ekimenaren emaitza da, hau, ez? Hori da, bai, proposatu ziguten zerbait iteko eta hori okurritu zitzaigunez. Antxoneko aipatu du histeria kolektibo hori eta igual momentu ona izan zitekela, egoera berri eta izendatzeko gauza berri pila zauden hontan, pixkat horri heltzea. Eta 70 bat pertsonak hartu dute parte, 3 urratsetan, lehenengon bakoitzak hitz bat asmatu genuen, bigarrenean arduratu ginen hitz horiek beste norbaiti bidaltzeaz, eta beraiek definitu egin zituzten, eta 3. batean guk ilustrazioa ere gehitu diogu, orduan beste pertsona batek jaso ditu bai hitza asmatua, bai definizioa. Eta orduan, holako liburuxka moduko bat aterako da, berrian zabalduko dana hemendik gutxira. Beraz, kasu honetan, lehen aipatzen genuena ez da kosetxa propia, baizik eta modu kolektiboan osatutako bai. Gu pixka dinamizatzaile lanak edo inditugu eta animatu dianen arten pixkat. Gaiek xaxiatzea edo izan da gure bete beharra. Bai. Eta zuk ziren arabera multzokatu dituzu? Iruditu zaitu oso zai aukeratzea hori beste norbaitek indakoak, eta aukeratu ditut bi esaneten bezala azkenen egoera berri hontan sortu dian izendatzeko beharra zekaten bi egoera, bi pertsona, bi gauza berri, eta gero beste bat aparte, ez daukan hainbesteko lotura bizi dugun aldi honekin, baina ere bai iruditu zait polita azkenen ez zait iruditzen hitz hauek edo balio duteni bakarrik gazteleraz edo beste hizkuntzetakoak ekartzeko, baizik eta ere igual izendatu gabe dauden errealitate berri batzuk izendatzeko. Lehenengo biak lotuta bizitzen nahi ganakin, eta bestea orokorrago. Laizter bizi dezakegu, baina ulertuko ez du bestea. Ados? Lehenengo aukeratu dena da automomia, eta irakurringo izuet definizioa emandakoa. Aste batez baino gehiago orain, aste batez etxetik atera gabe, dutxatu gabe, begiztulo nabarmenekin, lo orduak aldatuta, infusio bero eta dilista gehi arroz platerez elikatuz dabien, sortzaile edo talangile autonomoaren sindromea. Toma! Hori litzake, automomia. Bigarrena, hautatu dena, txaloputza da, eta abiatzen dudan, hemen daukat txuleta. Txaloputza litzake, bizilagunei oihuka edo epaitzen ibili, auskalo zenbateko privatizazio politikak defendatzen dituen partiduari bozka eman, baina inork baino altuago eta gogorrago txalo egiten duena iluntzero. Hori litzake, txaloputza. Gaina dotore daude, sailkatuta hiztegi bat da. Hori da, bai. Erabiltzen astea falta. Hori da, bai. Eta top batean... Egoera hontatik kanpokoa, topatzen dudan hemen. Anabazi, da, atxerekin, anabazi. Eta hola definitu dute. Parrandetan eskuratutako objektu ez erabilgarrien bilduma sortzea. Eta adibidea, parrandan nagoenean txapel eta betaurreko koloretsuak ikusiz gero ezin dut ekidin anabaztea. Wow! Etxarrik erakutsi du hor, hori nik uste dela anabazearen, nola da, anabazea? Anabaztea. Anabastearen lehen pausoa. Anabasa eta hazi, ez, esango nukenik.
Baliteke. Hori da, etxarrik erakusten zigun, eralontzi bat, txosnero horietakoa, baino potoloak diren horietakoak, ez? Plastiko asko sortzeko berrerabilgarriak diren horietakoak, eta nork ez dauzka horrelako laupabos beretxeko kristalezko katiben artean. Bai. Ustez, plastikoa aurrezteko. Ustez. Aurrezteko dago, bai. Bueno, ba hori, esan duzu berrian argitaratuko dela histeria kolektibo berri hau. Bai, hori da. Arratek izkalko egin du, Irakurri alizateko eta erabili alizateko sortu dian hitzak azkenen hori 70 bat hitz berri sortu dira, eta ikusteko ere, bai ilustrazioak, bai definizioak, bai. Oso ondo, txakur gorriak bildu dituenak, Antxon joan egin zaigu, bereak eta gainontzeko hitzokei guztiak Twitterren topatuko dituzue, traola hori erabilita, eta kontzeptu gisa ere erabiltzen da noiz behinka. Beraz, Ane Labaka eta Antxon ez dakitun bait baldin bazaude, mila esker, eta segi, sortzen, eta atera noiz behinka lehiora, bazuen hor ideia horiek freskatzera, behar ditugu eta. Hori da, zueke ondo zer. Pesarka da, gero arte. Agur, zekasko. Kokoskak nikoren, ezertxor, pintxatu zuen egun hartan, Garrelen filmografia osoa. Buruz aipatu zenidan, zure herriko zineklubean, inguruak idatzen zenituela, nubelbak eta zinema japoniarrean aditua, Fritz Lang, Trufotati duraz barda bizkonti justo, gaurizmak ikiarostan ikusturik akaua sekuro xauak inkidu onkarduai, jarnuzun Marro saleturiak telako ez eta jorgaren mirezlean. Bueno. Entzuten ari zen Iker Lauroba, ez dugu sarrerarik eman eta bere sormena dagoeneko hor ari zen. Hori... Anabasoa etxarrina, bota irbatxa. Anabasoa, zanbeke jo ez? Bai. Lauroba. Oso interesgarri izan da, Bai ez? Bai. Zugren, Lauroba, Iker, horrek ez du bali. Ni horrako gauzten oso zalea naiz. Bai. Oso zalea eta oso aditua, Aditua. Batzuetan zure nivela dela hor momentuan jarraitu behar badugu behintzat, egiten dugu, ez dut ulertu! Ez atera! Batzuetan nik ere ez dut ulertu. Horrengo gurean. Hori da, horrengo. Edo bai, bueltaka dabilkizur gauetan normalean oean, eta esatezu, oen harrapatu! Horrelakoak dira zureak. Horrelakoetan gertatzen da batzuetan, nire bintza gertatzen zait, baude batzuk bereziki esaten duzula, hau da nire goen arte botakoeten onena, igual jarri, Twitterren, eta igual bi retweet, edo lako zer. De repente, ezakizula zergatik, eta de repente jartzen dezu bat esaten zula, hau horrein txokurritu zait, botako, eta de repente kriston arrakasta du. Ezakizu, zein izango den, txiste, guztokona jendearen zata. Orain azkar, esango bazenu zure honena? Jo, eske, eren egun jarri nun bat, niretzako, kriston, ezakete, ez da nina izanako, oso originala erituztean, bakizu de Sugar Babes taldea, ez? Ziona, nahi asko guztuztean. Horretako Sugar Babes, zuhiltzaia direla. Eta ez da jendeak harrapatu zuen. Superona. Hoi ikusten behar da, beto. Ez que, txista hauek kontatuta gaina ez dute, Antxoni pasatzen jo. Kontatuta ez dute grazia, hauek irakurri mar dira. Ze irakurtzen zoaz eta zoaz zentzu hartzen pixkat. Hori da, egia. Ama, zeana. Asentzio, zer diozu? Bueno, aurkeztu behar dugula Iker Lauroba. Bai, ez? Presa. Hasi hemen izketan, ez? Iker Lauroba egin ditzake, hemen, egia da. Jargenezake tekniko lanetatik, edukiak sortzera, musika egitera, txisteak kontatzea, denetarik egiten. Eta dena ondoantzean. Baina Iker gurekin izango dugu astero, normalean asteazkenetan, greba kulturala, edo greba digitala respetatuta, ostegunera pasa dugu aste honetan,
baina politika, gaurkotasuna eta umorea uztartuta kantu bat ekarriko digu astero. Hori da. Eta ez dakit Iker, nik onartu barret, Ikerren prozesu kreatiboak flipatzen nautela, bere sortzeko gaitasuna, bat disko azkeneko hilabeteetan, eta ze maila, baina ez dakit Iker, konposatzerakoan oso amodio historio edo oso sentipen gogorretatik konposatzea, edo oraintxe eskatu dizugun, eta beste batzuetan ere egin izan duzun, ez? Humoretik, politikatik, konposatzerakoan, prozesua erabat aldatuko da, ez dakit zer den erresagoa, zailagoa. Kasu honetan egin dudana da, abesti oso ezagun bat, bere musika, esan dezagun, akordeak hartu, melodia hartu, eta horrekin letra aldatu, ez? Alde horretatik, sormen aldetik gehiago du, hori, ingenioa bilatzea letran edo esanai horretan musikan baino, ez? Baina egia da, egin izan dituanean olako gauzak, nahiko errex ateratzen zait momentuan, olako kantu bat ez da izan behar, ezakit, kriston jita egiten duzula abesti bat, jendeak oso nola sentituko duen baizik. Gehiago da, bide bat, mezu bat helarazteko, ez? Orduan, musika kasu ez duen beste garrantzi baizik eta akonpainatzeko mezu hori laguntzeko modua da, esan dezagun. Bueno, nik uste asko luzatu gabe, lehenik eta behin abesti hori entzun beharko dugula. Iker Laurogaren sormen hau entzungo dugu, eta gerora bere gaituko dugu sormen prozesu hori ezagutzen edo. Venga. Lanean jolasten ere bai, segurtasunik ez badut ez diate egin nahi, ire izango zerbaiterako gai, bizirik jarraitu nahi dut esaio zutapiai. Azorezko hiruak etorri zen hasian lorrekara, virusak ere badu hiruko tetzarra, urkullu borista trampek zoazte fabrikara. Jaurlaritzan iklanetan Jaurlaritzan iklanetan Zure aukera bada osasuna lehenestea, ez etorri gero lana eskatzea, tragedia litzake industria gelditzea, beste guztiak ordea popatik hartzea. Koronavirusa omen da gaiztua, berarekin eraman du estatutua, eskerrak Espainia den gure estatua, herri bat bakina lanean esplotatua. Jaurlaritzan iklanetan Jaurlaritzan iklanetan Aiurkullun iklantan osasun, aiurkullun iklantan osasun. Wow, hortxe Laurogaren kantua. Eibar! Baina makin, Beste bat! Pena badokat eta hau da Ikeldiaren movida ondina. Hau, benetan egiten dugu momentuan, eta elkartzen garen momentuan, kompromiso akordei hartuko dut horra dibidez. Errespetzen du. Errespeto guztiakin zenoski. Tapia karia hundiaren pareka ematen du. Baina bai, egingo dugu, etxarri, zuk gitarra, nahi ezun hartuz, instrumentu asko jotzite zure bai, eta arrate, zuk gutxinez kantatu bai, ze ikusi zutor animatuta, ez? Gutxinez dantzatu. Kantatzearena, zuen, ez dakit hemen antenan esan dudame, zuekin lotxa ematen dit, musikariak zaretelako, abesten duzuelako, eta lotxa ematen dit. Noiz bait... Uten un lotxa guk zuri. Lotxa ematen digazue. Bai, hori da. Abeslariak zarete bazpadestu esan eta ondo esan du. Ja. Hori da esaten duzuena, ez? Bai, nik gala esaten dut, abeslariena izela. Abestu abesten dut. Hori da. Akaso denoten hemen abeslariena Iker da.
Ez. Txarri ni baina asko zebeta besten du, Hori zumetzete, bai. Bueno, koro bat egin dezeko lauen artean. Bai, laba hotxetara ingo dugu. Telefonoaren bestaldean dukago gonbidatu berezi bat. Esango nuke, Iklanetan jaikantuaren bersioak 1000 egingo zirela, batez ere originalarenak, erromerietan, plazetan, hain faltan botako ditugun plazetako dantzaldi horietan, baina ez dakit inoiz horrelako bersio berezirik entzun ote duen Tapia eta Leturiako Xavier Berasaluze Leturiak. Xavier, arratsaldeon. Berdin, Inigo eta kompainia. Arratsaldeon. Hau poza jakitea Leturia ondo dagoela, lehenengo, osasunez eta animoz ondo ikusten zaitugu, leheno goizan hitz egin dugu eta ondo zabiltza, ezta? Ba, ikaragarri, no? Handikan, lantetuta esan dezaket. Baditu zenbat lana egiteko asmoan dukena astebetean, baina nola asunto oso luzero jotzen ari da, hainez, ordu gutxi goititu egunero, orduan, motxago ikezait. Konfinamentu hau, egizan da. Beti dauken lana, nun behiratu, han ikusten. Eta bitartan beste batzuk jai. Atentzio! Markatu. Behandu, Abil, Asensio, behandu. Eske, denatin. Xavier, haze artista ina dokeuna Iker Lauroba, Ba, dudari, genia. Artista, eta entzun diatezte, beak egin dako ikita lan eta nijai egin dako bertsioa, eta benetan, zoragarria, ez duen entzun dakorik. Bueno, bakarri falta da entzutea Xabier Amuritzak, beak egin dako letra, izan, gure diska hortan. Ostras, badia. 80 urtean, eta bai. Eta Xabier Amuritza egin zuen, hitzak beha jarritako die. Baina benetan, oain entzunezkio Ikerrenak, seguru guztua gatuko nala. Bueno, ez dugu inor ordezkatu nahi. Ni nahi zausartzen soinua jotzea Tapiaren mailan, eta seguro Iker Laurobare Amuritzaren mailan. Ez da lan. Bueno, 2.0 bat. Hori da, guztioi gure eta baimena eskatuta, ez? Jolas badau eta gustorari gara jolasean. Hori da, hori behar dio gaina. Alegri pixkat, poz pixkat, gauden momentu eta batez. Bai. Zuk hori transmititzen dezu, Bai, barkatu. Transmititzen diguzula, zuk guri poz hori eta bizi poz hori, Hoi behar dio gaina, mata beste baina, launtu, pozez bizitzea gutxinez. Ez ziegan gaude, baina pozez. Pozez bizitzen jarraitu, Xavier Berasaluze Leturia, mila esker gurekin tartetxo hartzeagatik, eta batez ere, ondo jarraitu, etxekoak ondo daudela badakigu, beraz, besarka ondi baten hoi. Eskerrik asko zen arte. Aio, ondo segi. Bueno, behintzat, Xavierren onespena badaukagu Iker ez da gutxi. Tik bat daukagu. Tapiei eta Amuritzai. Eta Amuritzai, iru behar di. Etorri zait, eta tiketik hitera. Ostras, Asensio. Hori. Iker Lauroba, batzuere agurtzen hasi daukagu. Elkarrekin estudioan, askoz gustrago egingo dugu, baina hori ere iritsiko, Gozatuko dugu, bai. Bigarren kafearen kafetegi estudio delakoan, gainera trasteak izango ditugu, Iker, instrumentuak izango dira, eta igual, eskutsik eta guzti etorrial izango duzu, han nahi ez, ze Ikerrei instrumentuak amaitzeko denbora pixkat ere behar da. Saltxatuko dugu eta probatuko ditugu gauzak. Bai. Gainera, jarriko zaituzte lanean, eretzakon. Bagoitzari egin behar bat, eta... Hori da. Gozadori da, jakinda, gozadetela hor, gauza desberdina probatu ditzakegu, eta... Ni zuzendari lan hartuko, eta... Akordoiak ez dauka zehilarik. Urrena mi bemolen etzazu jarri. Vale, ez gaina jartzegatik, momentu hortan hor neukan eta hor jarri nuen, baina, hori jakindare... asko zerrexo egin. Bai, horrexere bai, beraz, vale. Lauroba, eskerrik asko datorren
egian zure betiko tokian izango zaitugu, ba hori, egunerokoari, politikari, umoreari, nolabait musikalki ere erreparatuta. Ederki. Zaindu. Placer bat. Agur. Agur. Eta bagoaz, urrengo kantu honekin ez da kasualidadez aukeratutakoa. Azalpen bat badu, eta azalpen hori segituan emango dizuegu. Your sky, 'cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. 'Cause you're a sky, 'cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the path. I don't care. Esango nuke gure urrengo kolaboratzaileari kantu honek azala zertxo baite estutzen diola eta holtzetara itzultzeko gogoa puri-purian bizi jartzen diola. Ba, bai. Arratsaldeon. Kaixo, atxaldeon, irukote. Arratsaldeon. Bueno, kantu hau berezia da, Oiana. Esan dugu, bazela arrazoi bat, eta, bueno, konta igutu. Bai, bueno, kantu honekin hasten da utzi zure mezua seinalearen ondoren obra, eta egia esan jarri dezunean hortxe irudikatu den nere burua, ez? Oholtzan, justo teloia altxatzen den momentu hortan, eta ze gogo, zuk esan detzun bezala berriz ere oholtzan neoteko. Entzungo dugu eta oholtza tartean ibili den orok sentituko du magia hori, ez? Bueno, eta Oiana Maritorena izan ziteken gaur elkarrizketatu bat, izan ziteken 2 minutuko edo 2 orduko entrevista bat egiteko deitzen duzun artista horietakoa, baino ez da kasua. Oiana Maritorena gure kolaboratzaile izango da, esan genizuen, haze kolaboratzaile taldea, osatzea lortu duguna bigarren kafean, eta Oianak arte eszenikoen inguruan, edo hortik nonbait hitz egingo dugu astero. Hori da, ni ostegunetan egongo naiz zuekin eta pixka bat azalduko dugu edo hitz egingo dugu arte eszenikoen inguruan. Asmoa izango litzateke batez ere osteguna izan da gainera asteburuko agenda hori pixka bat birpasatzea, baina egoera hontan hori pixka zaila izango da. Ordun orain ingo deguna da, gainean ikuste Ikerrek aipatu dunarekin ere lotuta dagoela, ez? Ikerrek esan du bere sortze prozesu horri buruz ere, arituko dela igual batzuetan, ikusi dugu nola sortzen dituna bestiak. Eta ni ere sartuko naiz, pixka bat arte eszenikoen munduan, eta sortzaileen lana ere nola egiten den, gaina momentu hontan jende asko sortzen ari da, estreno asko bertan bera gelditu dira, eta pixka bat ikusiko dugu ere artista hauek nola egiten duten lan. Kaso norbaitek pentsa lezake, ez originalak, ez? Oiana Maritorena kolaboratzaile, eta utzi mezua seinalearen ondoren lehenengo heldulekua. Baina, honek... Arrazoi badauka, ez da? Arrazoi badauka. Hau guztia gertatu aurretik, Oianarekin egin genuen esan zen, justu estreineko aste hortan, ostegun hortan, Santiago de Compostelan izango naiz. Eta bertan estrenatuko dugu, gainera berezia izango den estreno bat, Galiziarekin lotura handia duelako testu horrek, eta, hasierako intentzio hori izan. Oiana Maritorena, Santiago de Compostela, arratsaldeon, egite. Baina, amet hori bukatu zaigu, eta mantendu dugu plana, zergatik ez. Hori da, zergatik ez, eta irudikatuko duguan gaudela, ez da, olagarro pixka jaten, ardo txotxuri bat onduan, plan hona da, plan hona. Nik altin egokia badaukat frigorifikoan lehenko nero. Mira, atera. Bueno, ez da egokia den horitxe. Gero, xio. Bueno, mazuk esan dezun bezala, nik uste oso emanaldi berezia izan behartzala, ze liburu batean oinarritutako obra da, eta idazlea bera Galizian bizi da. Donostian jaio zen, baina berak urte asko daramatza Galizian. Orduan guretzat ere oso berezia zen, ze pertsonaiak bertakoak dira. Eta, bertako jendearekin konpartitzea esperientzia oso politia izan bartzen. Baina, badirudi urrian joango garela, beraz. Ikusiko dugu, noiz? Ziur, baina orengo zurrian izango gara bertan, bai. Orduan, Santiagoko konexiori noiz baita egingo dugu, arratu. Bai, egin dezakegu, bai. Oiana Maritorena, Santiago de Compostela, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo. Bihurtzen ari daia esaldi hori, Ya está. Hor dago.
Bai, orduan pixkat, gaur antzezlan honen inguruan itzengo dizuet, ondo iruditzen bat zaizue? Bai, noski. Eta arte eszeniko ez hitz egitean askotan nik uste lotzen dugula batez ere arte eszenikoak antzerkiarekin, baina bueno, ez da bakarrik antzerkia, izango lirateke pixkat oholtza baten gainean iten diren artearen barruko disiplina ezberdinak. Izan daitezke bai oholtza batean, eszenario fisiko antzoki batean bezala, edo baita kalean ere. Tardun, seguraski asko itzengo dugu bai antzerkiaz, baina dantzari ere nik lekua egin nahiko nioke. Orduan, beste saio batzuetan, dantzariekin arituko gara ere hizketan, performanceak ere aipatuko dira, zirkoagian, txotxongila, bueno, denetarik. Bai? Baina, bueno, gaurkora, joan gaitezen, bestela hemen hizketan hasiko naiz, eta... Lehen asentziak esaten zuen bezala 2 ordu ere egon gintezke. Bai. Oianak 2 ordu egoteko eta gehiagorako. Ez dakipa. Lotura hori, Oiana, Arantza Portabales delako testuaren, edo, jatorrizko testuaren egilea. Baina tartean jende asko, Kike Dia derrada, hemendik besarkada bat Kikeri, aspaldien eiz berarekin izan, baino asko estimatzen dudan tipo da. Fernando Bernuez eta Txantxaka tartean, egokitzapen lan horietan. Itzulpenean eizpeagoenaga, eta aktoren artean, zu eta beste izar... Beste 3 artista. Bai. Leire Ruiz, Miren Arrieta eta Mireia Gabilondo. Ibili dira, eta bueno, Leire Ruiz gero entzungo dugu bere audiotxe bat, eta aurdun egon da, amatxo izan da, ordun tarte horretan Sara Kozarrek egin du bere ordezkapena. Ze Sara Kozar ere aritu da antzezlanean zuzendari laguntzaile bezala. Orduan, bera barruan egon da, papera prestatzeko ere aukera gehiago izan ditu, eta berak egin du ordezkapen hori. Bai, eta lantalde politia izan dugu, eta gaina gero uste dut, gonbidatu bezala ere Mireia izango dugula, beraz berarekin bat arte lasaiago bat edukiko dugu hitz egiteko. Hortxe daukagu, itxaron gelan, beraz, entzuten ari zaigu, Mireia, lasai, segitan gara zurekin, badugu. Bueno, espazio honetan, arte eszenikoen inguruan lan hartzen duten figura ezberdinak aintzat hartu nahi ditugulako, aipatuko dugu gainera. Aipatu zu Sara Kozar zuzendari laguntzaile lanetan, Fernando Bernuez zuzendari lanetan, David Bernuez argiztapenean, Fernando Bernuez eta Edi Naudo izan dira espazio eszenikoaren diseinuan, Ana Turrillas jantzitegian, hor, bueno, guzti hoiekin behintzat, badugu taldearen sentsazio edo pertzepzio puntu bat. Zer batzutan badirudi, 4 aktoren aurpegitan geratzen direla obrak, baina horratzean eta goizeko 9:00 eszenatokia montatzen eta argiak diseinatzen eta sonidoan eta jende pila dago, atzetik gidoigintzan, jantzian, bueno, jende asko da eta guzti hori espazio honetan ikuste Oiana oso aintzat hartu behar dugula eta askotan protagonista bihurtu ere bai. Bai, hori nik uste garrantzitsua dela, eta askotan aipatzen dira bakarrik zuzendari eta aktoreak, baina atzean dagoen jende guzti hori ere aipatu behar da, eta egoera honetan bereziki ere ez, dena sufritzen ari garen egoera bada, eta batzutan horiek ere aztu egiten ditugu, beraz, nik uste dut aipatu beharreko jendea dela hori. Eta oso profesionalak, eta zoragarria denok talde bat osatzen dugula sentitza ere. Bai. Mezua, seinalaren ondoren, zeri buruzko... Zeri buruzkoa da. Hola, labur kontatuta, 4 emakume dira protagonistak, eta 4 emakume hauek hitz egiten dute beraien bizitzan garrantzitsua den gizon batekin. Baina mezu bidez, mezuak uzten dizkiete beraien erantzungailuan. Eta nik uste dut dela terapia moduko bat emakume hauentzat, mezu horiek uztea, beraien burua ere pixkat ulertzeko, baina Mireia gero izango dugu, eta ni hemenago, eta nik uste dut politia zela ere Leire eta Miren hurbiltzea gaurko saiora, eta orduan eskatu diet beraiei, obraren gaiak zein izango lirateken esatea. Beraz, entzun egingo dugu lehendabizi Leirek zer dioen horren inguruan, eta gero pixkat hitz egingo dugu gehiago. Gaiak, 2 gaiak, bat inkomunikazioa, eta beste bat gure buruarekin hitz egiteko modua, hau da, nola hitz egiten dugun inork entzuten ez gaituela uste dugunean. Hori esan. Hortxe, Leireren zertzela doie. Hausmarketa edo, bai, hori da. Eta ea zer dioen Mirenek? Nire ustez, obran oso presente dagoen gai bat 4 protagonistetan, da barruan daukagun zerbait kanporatzeko necesidade hori ez. Egia da pertsonai batzuk agian aspalditik ari direla barruan zerbait gordetzen eta beste batzuk momentuan bizitzen ari diren zirkustantziagatikan daukatela zerbait kanporatzeko hori, baina azken baten 4 daukatena ez, edo momentu horretara arte eduki dutena da
hori kanporatzeko ezintasuna azken baten bizi garelako oso komunikatua dagoen gizarte batean, baina gero benetan barruan sentitzen dugunaren eta benetan garrantzitsuak diren gauza horiek komunikatzeko garaian nire ustez azken baten ari gera geroz eta traketxagoak bihurtzen. Eta orduan, nire ustez hori da obran oso presente dagoen gai bat, ez? Azken baten gu benetan geranaren eta barruan benetan sentitzen dugun komunikatzeko sentitzen dugun behar hori kanporatzeko nahia. Gauza asko kanporatzeko nahia. Kolore pixka jarriko diogu utzi mezua seinalaren ondoren honi. Neska mutil pilo batekin zijoan, eskola txangoan etorri ziren. Esarkatu eta esan zidan joan den astean nire erresidentzian egon zela nire ama bisitatzen. Nola aitortuz puta naiz. Minbizia dut. Metastasia. Listo. Esan dut. Itzaiteko azkeago sentituko nahi. Nahi gaitzure kontsultan sartu eta nire dituzta kontaktu. Ez da makala, protagonista bakoitzak, pertsonaia bakoitzak kontatzeko duena, ez da hoiana? Bai, egia da, hola, batzutan pertsonaiak eta azaltzen ditugunean, jendeak esaten dula, ze dramatikoa izango den hau. Egia da, pertsonaiek bizi dutena bakoitzak, lau hauek oso gogorra dela, batzuen agian gogorragoa, batekin identifikatuko gara, bestearekin urrunago ikusiko dugu, baino badu umorea ere, eta azken batean errealitateko gauzak ere kontatzen dira, azkenean bizitza ere horixe da, drama, baina aldi berean umorea eta pixkat hor mugitzen gara, ez? Eta normalean ere, gehitu behar nuen, normalean ere, barruan gordetzen dugun hori negatiboa dena dela, ez? Azkenean beti kanporatzen dugu positiboa, eta barruan geratzen dena, kaka hori negatiboa izaten dela, ez? Eta kasu honetan nola eraman kaka hori, zailtasun horiek, emakume hauek aurkitzen duten modua da, erantzun gailu batean mezuak uztea, badakitenean gainera erantzunik ez dutela jasoko. Zegia da, erantzuna jasoko balute edo pentsatuko balute jasoko dutela, agian ez lukete esaten dituzten bezala adieraziko, ez dituzkete adieraziko gauzak, ez? Zegia da esaten dutena, Leirek uste dut aipatu dula, nola hitz egiten dugun, bakarri gaudela uste dugunean, edo inork erantzungo ez digula uste dugunean, desberdina da. Hori da. Eta nik uste dut, emakume hauek behar hori dutela, barrua ustutzeko behar hori, eta bide hori aurkitu dute beraien kasuan, hori mezuen bidez egitea. Pertsonaia bakoitzak badituz xehetasun batzuk, kaso ezagutu behar ditugu banan-banan. Bai, oso ondo. Venga, Marinarekin hasiko gara. Marina, bai. Marina dibortzio zibilizatuetan aditua den abokatu arrakastatsu bat da, baina orain abokatu izan beharrean bezeroa da, dibortziatzen ari baita. Senarrak telefonoa erantzunez dionez, Marinak erabakitzen du, erantzun gaioan mezuak utziko dizkiola, terapia moduan. Marinaren pertsonaia Leirek egiten du, Leire Ruizek. Eta nik uste dut, kasu honetan obran bera dela vitalidade hola handia duena, umore puntu horiek ere ematen dizkiona, eta Arantza Portabalesek esaten duenez, Marina agian da berarengandik hurbilen egon daiteken pertsonaia. Berak esaten du beti pertsonai guztiek bere bizitzako norbaitekin erlazioa dutela, edo berak hartzen dituela errealidadetik eta gauzak, baina Marina hau beregandik hurbilen sentitzen duela. Eta Sara, nor da? Sara Miren Arrieta kantatzen du. Bere burua guztiz ezagutzeko eta dosarriatzeko aukera izan ez duen iska gazte bat, azken baten bera ez zitu da nola baiteko aparientzien kartzela batean, eta beti hori bizitu azken baten bere gurasoi bere gandik espero zuten hori ematen beti, ez? Eta horrek nola baiti eramaten du bizitzako puntu batera, nun ezkontzeko zorian dago, eta begiratzen du atzera, eta bizitu duen bizitza horrekin ez da identifikatua sentitzen, eta orduan ez daki oso ondo ez da norden, eta barrutik anutsik sentitzen da, eta horregatik desesperazioak bultzatuta bere buruaz beste egiten saiatzen da. Miren Arrietak heltzen dio pertsonaia honi esaten ari zinen, oiana, Sararen pertsonaiari. Eta hemen perfil gazteago bat. Hori da, bera da gazteena, bai. Bai, nik uste du pertsonaia guztiek, agian belaunaldi ezberdinak antzezten ditugu, bi agian antzekoagoa dira adinaldeti, baina bai, Sara izango litzateke gazteena.
Bueno, Carmela Norden, gero Mireiari galdetu beharko diogu, baina Viviana Norden, hori oian azturi dago, kizu erantzutean, Viviana. Ba, Viviana da Galiziatik kanpo bizi den, lau emakume hauetatik Galiziatik kanpo bizi den bakarra, Madrilen bizi da, eta bere familia osoa pentsatzen du Ikean lanean dabilela, baina benetan bere bizitza, prostituta bezala lanean dabil, eta berak bere aitarekin hitz egiten du, hilda dagoen aitarekin, eta bizitza gogorra izan duen emakume bada, eta bere barrua usteko, eta nik uste bere burua ere ulertzeko beharra daukana. Eta ikusten dira, badibez, prostituzioari buruz ere hitz egiten du, kontradikzio batzuk ditu berak ere bere barruan gaiaren inguruan, orduan pixkat ikusten dugu mezu hauen bidez, nola bere burua pixka bat ulertzen doan, barkatzen, agian, eta kontatzen du zergatik iritsi dena egitera. Bueno, gero esan dugu, Mireiari galdetuko digula. Polita iruditzen zaigu jana, aktorearen eta pertsonaiaren arteko lotura hoiei heltzea. Alegia, nola ikusten duzuen bakoitzak, ez? Pertsonaia hori, eta kasu hontan, zer esango zenioketen? Bai. Mireia gero izango dugu. Hori, bai. Sarari galdetuko diogu, Sarari ez. Zer esango lioken? Bai. Nik Sarari nola daiteko esperantzan mezu bat emango nioke, berarekin hitz egiteko aukera izango banu. Eta esango nioke, naiz eta ordura arte sentsazio horrekin bizitu izan, sentsazio hori atzean utzeko aukera daukala, eta ez dagoela destinatua beti sufritzen bizitzera, azken baten bere bizitza aldatzeko eta berak barruan daukan utxune hori betetzeko, egin behar duen bakarra dela, lehenengo aldiz berekoia izaten hasi, eta berak benetan bizi nahi duen moduan bizitzen hasi, ez? Polita. Bakoitza bere pertsonaiari zer esango liokeen, bai? Hausnarketa polita da. Bai, oso polita. Helduko diogurrenari, Marinari zer esango lioken? Jorge ahaztu behar duela, izan ere Jorgek ez du Marina bezalako emakume bat merezi. Hortxe, argi eta garbi. Argi eta garbi, bai jauna. Eta garbi. Oianak zer esango lioke Vivianari? Nik zer esango nioke Vivianari? Oso ausarta izan dela bizitzan, aurrera egiteko, itxaropenik ez galtzeko, eta barruan dituen gauza batzuk barkatzea zaila izango den arren, indartsua izateko, orain arte izan den bezala. Hori bada erronka bat pertsonaiarentzako, baina aktoreek ere badituzu zuen erronkak, bai arrate bota. Ez, esan behar zenbat denbora izan duzue pertsonaia hauek lantzeko? Gidoia eman zigutenetik, hor denbora bat dago, pixka bat bakoitzak bere pertsonaia lantzen hasteko, hor pare bat hilabete egon ziren, eta gero entsaioekin hasi ginen uztailean, eta estrenaldia zen irailean. Orduan hor bat zuzendariarekin, lankideekin gehiago lantzen joan ginen pertsonaiak. Eta hasierako lan hori individuala izan zen? Bai. Eta nik onartzen dut adibidez, obra guztia bakarrizketak dira. Orduan pertsonaia guztiek dena bakarrizketa bidez kontatzen dugu, naiz eta saltoka joaten diren, eta espazio bat konpartitzen dugu aktoreok, bakoitzaren etxea irudika dezakena, baina bakoitza bere lekua bezala dauka. Bai, eta orduan nik gogoratzen dut sentsazio hori bakarrizketak ikasten eta zoazen enean, pertsonaiak zer egingo luke, momentu oro pertsonai hori barruan eukitza bezala. Zuk esan duzun pertsonaia prestatzeko prozesu hortan. Oso barruan bezala geratzen zaizula pertsonaia kasu hontan. Erronkei heldu diozue, edo erronkak izan dira. Bai jauna, beti, polita da, beti erronkak egon berdia. Bai, egon eta gainera, hor erronken atzetik argiak eta lasaitasunak ere agertzen badoaz, ez, basoaren amaiera hortan. Leireten erronka zein izan den? Niretzat erronkarik handienak bi izan dira. Batetik, euskaraz lan egitea, kriston lana izan da, euskaldun berria naizelako, eta puntu honetan eskerrak eman behar dizkiot Fernando Bernuesi nigan izandako konfidantzagatik. Eta bestetik, monologen bitartez komunikatzea izan da, eta enuen inoiz modu honetan lan egin, eta desberdina izan arren oso polita izan da. Nik uste dut,
berak aipatu bezala adibidez bakarrizketekin lan egite hori erronka badela edonorentzat, ze askotan izan dezakegu beldur hori monotonoa izatearena, koloreak eman behar dizkiozu, orduan hor zailtasunak bat zeude, baina Fernandok beti hor garrantzi handia eman zion, pertsonaia bakoitzaren lekuan jartzeari, momentu hortan bizitzen ari direnari, eta horrek asko laguntzen zuen, eta Leirek lan izugarria egin zuen euskerarekin. Eta uste dut badela zerbait euskal aktoreek askotan egin behar duguna, obra bat gazteleraz ikasi, euskaraz ere egun batean euskaraz estrenatu hurrengoan gazteleraz, orduan hor ere badago hausnarketa eta beste egun baterako gai luze bat egon daiteke. Eta nola lantzen den hori. Obraren inguruan hariko gara eta jarraituko dugu, baina poliki-poliki bagoaz gaurko gure protagonista nagusia deskubritu nahian. Eta gainera, elkarrizketa honek, tarte honek bere izena eramango du, ez protagonista honena, bere izena, berezko izena izango duela, eta kafe hutsa izango da. Hain zuzen ere, Ili kafeak babesten duen espazioa dugulako, Ili kafea delako akaso momentu hontan etxean garen honetan kafe honaz gozatzeko aukerarik onena, eta guk gainera horretarako makinak baditugulako zozketan. Astero bat, beraz, gurekin parte hartu, bidali WhatsAppa 688-722-444 telefonora, eta egin galderak inongo arazorik gabe gure urrengo protagonistari. Bera agurtu aurretik, hementxe honen inguruko zertzela da batzuk. Mireia Gabilondo 1975 jaiotako aktore, zuzendari eta gidoigile bergararra da. Askok, telebistatik soilik ezagutuko duzue Jaun ta Jabe edota Martin bezalako telesaietatik, baina bere kurrikuluma hori baino askoz ere zabalagoa da. Euskal aktore asko pasatako antzerti eskolan ikasi ondoren, 1983an hasi zen Tantxaka antzerki talde donostiarraren sorkuntzarekin. Eta geroztik, atsedenik hartu ez duela dirudi, bere ibilbideari erreparatzen badiogu. Lan esanguratsuenetako bat aipatzearren, El Florido Pensil 1986an Fernando Bernuesekin batera zuzendu zuen lana. Telebistaz gain filmeetan ere parte hartu du, Kutsitazu bidea Isabel, Gernika Bonbapean edo iaz estrenatu zen Soinu jolearen semea bezalako lanetan ikusi ahal izan dugu. Dokumentalgintza ere landu duen pertsona da Mireia. 2012an barrura begiratzeko leihoak lana garatu zuen Josu Martínez, Eneko Olasagasti, Enara Goikoetxea eta Txaber Larreategirekin batera, zuzendari eta gidoilari moduan. 2013an Amaren eskuak izeneko pelikula zuzendu zuen, bere lehenengo fikziozko film luzea. 2018an Kepa Errastik idatzitako Erlauntza lana zuzendu zuen, eta iaz 2019an Utzi zure mezua seinalearen ondoren obran parte hartu zuen. Elkarlanean hainbat disiplinako pertsonekin egin du lan Mireiak, Fernando Bernues antzerkigilarekin, Jon Maia dantzariarekin edota saio honen kolaboratzaile den Oiana Maritorena aktorearekin besteak beste. Ikusten duzuenez, ez da geldi egoten direnetakoa Mireia. Antzerkia, zinea, kameren aurrean zein atzean eroso dagoela dirudien pertsona dugu Mireia. Gaur, bigarren kafean, pantaiaren beste aldean dugu artista polifazetiko hau. Bigarren kafeko kafe hutsean. Ez dakigu Mireia Gabilondori kafe hutsa gustatzen zaio, baina nik esango nuke erreferentzia batzuk izan ditugulako, bera oso polio-menta zalea ez dela. Mireia Gabilondo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, no. Arratsaldeon, Mireia. Zemuz zaudete? Ondo da zu? Ondo. Hemen gustora, zuei entzuten. Nik nahiago, Oianak badaki, nik gintonik zalea nahi. Oh, yeah. Nik ez dut esan oindik horri buruz, baina hortzen eukan. Ez da hogei, ez naiz lortxatzen. Mireia, onartuko dizut, gerora entzungo duzun beste lankide batek, hori txibatu zidala, eta ez dela usartu galdera hori egitea. Zergatik. Pero jakingo duzu, nordan, eta... Vale, ok. Bueno, Mireia, kontatzeko hainbeste gauza dauden honetan, ez? Zuri repasotxo bat egin diogu, gauza asko airean geratuko ziren, ze gauza asko eginikoa zara, baina, hasteko, nola zaude...
nola ari zara bizitzen, lehen aipatzen genuen ez, musika hori entzun eta hortxe banbalin artean, oholtzako hankeioien artean, oholtzara sartzeko prest dagoenean norbait, edo zuzendari bezala besaulkitik estrono bat ikusten ari zaren momentuan, edo oholtzatik bertatik, hori guztia desagertu da, eta hori oso beharrezkoa duzue, ezta? Ziero. Egia esan, bueno, badanon antzera, nik uste dut lasai gaudela etxian, beste hainbeste gauza egiten, baita ere, horre aparkatuta genitunak, eta orduan, liburu asko zeuden horre begiratzeko, edo, kantuak, edo danon antzera, ez, edo sukaldeko errezeta horiek, eta armairuak konpondu, eta gauza guzti horiek, nik uste dut, nik ez dut geizki eraman hau, esango nuke, baina beti ere, zer datorren beldurra horrekin, zer etorriko dan, ez? Esan dezuen bezala, inbeste emanaldi denak atzeratzen ari dira, estrenaldiak ere ez dira egin. Orduan, hori dena, ez dakit, barrura sartu, baina esaten dezu, noiz bueltatuko gara, eta hori da beldurra gure kasuan, ez? Nik uste dute luzerako jungo dela, eta horrek beldur pixkatxo bat ematen du. Pena ere bai, ze egia da gure lana hori dela, ez? Eta azkenean guk publikoa behar dugula. Eta ez dakit noiz izango den. Bai, pena pixkat, esango nuke. Mireia, aipatzen dituzu pena, beldurra, ez jakintasuna, ez? Egoera honen ez jakintasuna, eta antzerkiaz bizitzea bera ere alako xea da, ez? Eta are gehiago, emakume izan da, eta are gehiago adinean aurrera joan da, ez? Zu nola ikusten duzu, esan 55 urte dituzu gaur egon, aktibo zaude, baina zaila da hor jarraitzea? Nik uste dut edozein edadekin dala zaila. Ze orain hasten ari diran gaztegentzako ere oso zaila dala esango nuke. Nik uste dut sorte auki dudala bizitzan, beti sortea dala esaten dut, ni tantakan sartu nintzelako oso gazte. Orduan horrek zer egin dit, pixkatxo bat nik neure lana kudeatu, edo zer egin nahi nuen, beti gogo hoiekin lan egin, ez? Eta niretzako hori sorte handia da. Naiz eta askotan, estuasun asko bizitzen diren, eta ze izango dan, eta danautak izuen bezala, hilabete bukaeran ez daukagu soldatarik, eta holako gauzak, ez? Baina nire bizitza osoa nola horrelakoa izan dan, ez dakit ohitu egin naizen, edo ez dut beste modu batean bizi orduan. Momentu txarrak bizi izan ditugula, noski, bizi izango ditugula, baita ere, seguruenik. Baina niretzako ez da bizi modu txarra, ez dakit, azkenean enago etxian zai, aberzeinek deituko didan, zehoz egiteko, ez? Orduan, horrek niri biziposa ematen dit. Hori da aktore izan nahi duen gazte bati helarazten diozun mezua? Askotan esaten diet, nik aktore gazte askorekin lan egin dut, baita ere azken boladan, ez? Eta azkenean bereekin hitz egiten, eta esaten duzu, nik beti esaten diedan gauza bada, ez egoteko zai, deiak etorriko dira, etorri behar baldin badira, edo hainbeste gauza, edo proiektuak, edo dena dalakua, baina gure lan honetan ikuste dut oso garrantzitsua dela norberak zer egin nahi duen jakitea, edo ikustea bintzat, edo sentitzea, edo galdera horiek egitea. Bai, oso. Mireia, zurekin lan egindakoak asko dira. Aipatu ditugu lehen batzuk, baina asko. Baina horietako batzuk, galdera batzuk bidali dizkigute, zuri botatzeko, beraz, hauxe lehena. Kaixo, egunon, aitortu behar dut oso jende gutxi ezagutzen dudala, eta esango nuke inor, gai denik gauzen txikitasunera joateko, txikitasunearen txikitasunera, barrukoenera, eta horretikan, esentzia horretatikan sortzeko. Eta bakarrenetako bat bakarra ezpada, Mireia Gabilondo da, berak ondo dakien bezala, eta gustatuko litzaidake kontatzea, gu guztioi, nora jotzen duen, ez? Txikitasun horretan. Bere liburu, bere filosofo, bere irakurketak, bere musika, zerk eramaten dion leku horretara, gero hain gauza ederrak sortzen dituen leku horretatik.
Beraz, Mireia, kontatuko iguzu? Eskerrik asko. Ke majo, Jon. Ba, zer esango dut. Egin duena, bai. Bai. Ba, zer esango dut, ba, oso ondo ezagutzen nahuela, asko disfrutatu dugula elkarrekin, urte asko dira elkarlanean hasi ginenetik, eta, ba, bai, nik uste ondo dakiela, ba, txikitasun hortara joten naizela. Uste du ni txikia naizelako dala, esango nuke. Estaturaz, baina, bueno, nire etxeko txikiena naiz baita ere, eta inbeste gauza, ez dakit, bueno, tontakeri bada. Baina, bueno, ba, egia da, ba, azken, begira, elkarrizketa, bueno, hasi garen nian, oindala orduta erdi edo, justo esan didate, ba, Zumeta hile indala, uste du jakingo duzuela, ez? Baina, bai, eta hemen atzian daukat, Zumetaren kuadrotxo bat, ba, gure etxian oso gertukua izan dalako, ikusten da, ez da? Bai. Eta, bueno, ba, Zumeta bezala, edo ba, 7 aldiz elur egin gendunean adibidez, ba, Zumetaren lan hauekin lan egitea erabaki nuen. Azken batean, esango nuke, gustatzen zaidala, niri, ez dakit, barrutik mugitzen nauen o nautenekin ba, lan egitea. Eta askotan oso gertukoak izaten dira, Zumetaren kasuan, Mikel Laboak ere, ba, bueno, beti nire albuan euki dut, ba, asko lagundu didalako, naizena izateko, esango nuke. Eta urrutira juten baldin banaiz, ba, niretzako beke eta adibidez, ba, baita ere beti gertuan daukadan norbait da, edo ba, egiten ditugun irakoketa txiki hoiek, edo hainbeste gauza. Nik esaten dut, ez dakit, haunditzen lagundu diatenak, edo naizena izaten. Eta orduan, hoiekin lan egitea gustatzen zait. Jonek ondo dakien bezala, eta ez dago besteik, edo Sarrion Haindia adibidez, edo hainbeste, ez dia hainbeste gainea, ez? Baina, ba, ez dakite, lore sorta hortan niretzako beti jartzen ditutenak. Eta Mireia, zirriborro hoiek edo zure ideia hoiek nondik, bueno, ze forma izaten dute? Nola hasten zara sortzen idazten duzu, marrazten duzu, zure buruan dago dena, gorpuzten duzu? Bai, nik uste dut modu desberdinean egiten dudala, esango nuke. Liburu bat irakurtzen baldin badut, ba, derrepente sentitzen dut, igual, antzerkirako zerbait egitea nahi dudala, edo ez dakit irudi batzuk etortzen zaizkit, askotan estetikoak eta askotan ez dakit oso barrukoak, oso zailak direna gaina hitzetan jartzen, esango nuke. Eta horregatik, baita ere askotan gustatzen zait dantzarekin lan egitea. Beste hizkuntza badalako edo hitzak beste pixu txikiago bat hartzen duelako. Adibidez, dantza egiten dudanean, ez? O dantzako ikuskizunak esan nahi dut. Antzerkia danean, ba, askotan justu kontrakoa izaten da. Ba, igual hitzak eragiten dit edo pixu handia ematen dit, ba, novela bat irakurtzen baldin badut, o personaiak ikusten baldin baditut, edo segun eta Amaren eskua irakurri nuenean, adibidez novela, ba, segituan sentitu nuen ba, pelikula bat zegoela, ez? Eta gauza biek horrela sentitzen dira. Oain, konfinamentu honetan, adibidez, ba, Unai Elorriagaren azkenengo liburua irakurri dut. Eta ez dakit, kriston, ez dakit, asko sentitu dut hor barruan, bere novela horrekin ez dakit irakurri duzuen, baina bai, kontatzen ditu hainbeste ipuin, 10 ipuin dira, ez? Baina batez ere bi personai nagusi daude, Europa zehar doazenak ipuin hoien idazle hori bilatzen, eta berain arteko harremana, adibidez, oso uste dutu naik kriston lan potoloa egin duela esango nuke, ez? Eta orduan, ez dakit esaten, gauzak sentitu, nik uste sentitu egiten direla, eta geuk ez dakigun tokitik gorpuztu egiten dira, hala esango nuke. Nola gelditu garengo ere. Asensio orain jarriko dugu denbora ez dakit, denboraz larri gabiltza. Hori egin batean WhatsAppetik komentatzen, azkenean denboraz justu xamar, baina badugu benga beste bai, jarri.
Gabilondo! Garmendia. Bat, badaki pelikula favoritoa, favoritoetako bat, amanece que no es poco dala. Zein da pelikulako zure momentu esaldi favoritoa? Muxo handi bat. Aitziber, guapa, beste muxo handi bat, nola ez? Bai, amanece que no es poco, esaldi bakarra hartzea ere zaila egiten zait, baina nik uste dut dala, aita eta semea oean daudenean, eta aitak esaten dio, me respetarás, no, Teodoro? Eta esaten dio semeak, baina, ¿qué guarradas dice usted, padre? Eta esaten dio, berak, déjate, que un hombre en la cama siempre es un hombre en la cama, ¿eh? Adibidez. Baina inbeste. Baina inbeste daude. Filma eta gainera duela ezen beste utzi gintuena. Hay alguna que quiera meterse monja. Bai. Hay alguna que... Pelikula horrekin... Barkatu? Bai, segi. Bai, ez pelikula horrekin esaten dute, graziosoa dela, ni ja urte asko, baina kontuatu nintzanean, tribu bat garela, ez? Osea, nik oindala 20 urte estrenatu zanean, ez dakizen bat denpora, urtizeare gindoa zela, norbaitekin aurkitu, ez ezagun batekin, eta norbaitek esaldi bat esaten baldin baduta besteak erantzun zuzena, egiten baldin badu pelikulako erantzun bat, danok bakizu izango bagina bezala, badakigu zertaz ari garen, ez? Osea, eta hori oso polita da. Bueno, galderak entzun da, beste zure lankide izandako batek eta saionen laguna ere badenak galdera bidali digu, WhatsAppetik, entzungo dugu? Bai. Erreferentez galdetu nahi nioke Mireiari, arte eszenikoetako erreferentez. Bueno, hor daude bi adibide bikainez, Jon Maia eta Kukai dantzan, eta Aitziber Garmendiare bai aktore egin zan. Baina goragoko belaunaldi batean ere, eta antzertiri esker, neurri handi batean ziurrenik, lehen etzegoelekoan niretzat eta nire adin ingurukoentzat gertuko erreferenteak egon dira, eta gainera haiekin lan egiteko aukerere izan dugu zorionez. Baina orain, arte eszenikoen eta ikusentzunezkoen eskaintza zabal horren barruan, arreta geure ganatzea hain nekeza den honetan, ez? Eta belaunaldi berriak hor daudenean, herri guztiek dituzte euren erreferenteak, baina euskal sortzaileen erreferentzialtasuna nola ikusten duen gaur egun galditu nahi nioke Mireiari. Iban gara Iban, Iban, osea, saio etxeko dauk eta lasai botatazke ikatleak, Iban. Potoloa, ez? Zenba denpora, Ibanekin egon gabe. Barre asko botatakoa gara, Ibanekin. Neri asko gustatzen zait, eta berak badaki, umorea edo barre egitea, edo ez dakit. Umoretik heltzea gauza serioei baita ere esango nuke. Euskal Herrian ez dakit hainbeste daukagun horri heltzeko. Gero eta gehiago, esango nuke, baina Euskal Herriko referenteak nik uste dute bota ditu dela, niretzako direnak esan nahi dute, ez, baina Mikel Laboa, Sarrion Handia, hainbat idazle gazte baita ere, gaur egun daudenak, eta gustatzen zaidanak baita ere hor gainean egotea, eta irakurtzea, literaturan nik uste dut literaturan pixu handia daukagula, eta begiratu beharrekoa. Nei bertsolaritza ere asko gustatzen zait, eta musika aldetik ere nik uste dut oso potolua daukagula, eta nun begiratu. Neri beti ere gustatzen zait zer egiten dan pixkate horren gainean egotia, jakitzea gazteek nun mugitzen dian, edo zer duten barruan, o arte plastikoak ere asko gustatzen zaizkit, biloa daukat, hiloa bat, hortaz aritzen dana, eta asko gustatzen zait baita ere, eta nik uste dute beti daukagula geure etxe barruan, gauza polit, asko, eta, ez begiratu beharra, niri ateatzen zaidala begiratzea, osea, gustoko dudala esan nuke. Eta Mireia, etxetik kanpo, Euskal Herritik kanpo, baduzu referenterik, edo akaso bidaiatzen duzunean gustatzen zaizu arte eszenikoen munduan gauza berriak deskubritzea? Bai, betire. Nik uste dut oso zabalik egon behar dugula, beti egiten diren hainbeste gauzekin, eta nik uste dut oso referentzia politia dela, bestek zer egiten duten ikustea. Nik uste dut ateak itxi eskeo, ez gaudela inondo. Orain horrela bizi gara, danok etxe barruan, baina naiz eta etxe barruan egon, nik uste dute
sarrik esaten zuen bezala, lehioak irekita eduki behar ditugula, kanpora begiratzeko zer dagoen, ez? Orduan, bai, Madridea juten baldin naiz, edo Bartzelonan ere asko egoten gara, eta niretzako Bartzelonan egiten den antzerkia adibidez erreferentzia handi bat izan da beti, eta gustatzen zaite jarraitzea, segitzea, aktore berri asko ikusten dira baita ere, egiteko modu desberdinak, eta oso garrantzitsua da. Askoz ere kanporago naiz juten, baina, Londresean egon naizenean baita ere gustatzen zait, edo akordatzen nahi Jonekin behin baita ere Londresen ikusi gendula dantzako oso ikuskizun polit bat, eta niretzako beti hor barruan daude han ikusitako ura, edo ate asko zabaltzen dira, eta asko gustatzen zaite kanpora begiratzea. Gazteenei ere erreparatu behar etxean ditugun aktore gazteenei. Esan dizut lehen, Mireia, kontatu dizkigutela sekretutxo batzuk. Aitziber Garmendiak gintonikarena, etzen ausartzen bera. Iban Garatik esan du, serio jarri naizela diozue? Nahi badu konta dezala, behin esan zidala, hola irakurri behar nuela eta gutxiago largutan jo. Akordatzen naiz, berare orduan, ez? Makillaje gelan geundela, eta, tontakeriak esatea asko gustatzen zait. Oianak ja, badakio bezala. Eta, hola bota nion, baina ez dakit nondiz zetorren, tontokeritan, edo txisten bat zebilen orduan, gure artean bultaka olako zerbait, edo ez dakita berre. Nola dakigun, igual, ez dakit, whisky zera izen asko, eta kondoien izenak abertzen badakizkigun, olako tontokeria ditatik zetorren. Eta orduan, hola bota nion, hori. Larrua gutxiago jo bartzula eta hola gehiago irakurri bartzula. Ara, Oiar, imaz lere lola. Komatxo artean. Barra egitean ikuste dut importantia dela. Hoixe dela, Leno Xavier Berazaluzek ere esan digu, ez? Leturiak, ze garrantzitsua den barra egitea eta humorez hartzea egora hauek, bestela... Benetan. Ni uste bizitza generalian, beti, orokorrian esango nuke, ez? Naiz eta geizki egon, gainea nik uste beti dagoela hor momentu bat, txaka, bueltatxo bat emon eta tontokeri bat esateko, ez? Naiz eta gero negarrez jarraitu, nahi izan ezkeo, ez? Baina bai, elkarrekin doazela esango nuke. Bueno, Oiana, Mireia, placer bat utzi mezua seinaleren ondoren horren berri izatea, eta batez ere, bere zatitxo garrantzitsu den Mireia Gabilondoren bizitzan edo ibilbidean, zertxo bait murgiltzea. Zu, Oiana, datorren astean izango zaitugu gurekin. Bai, sando. Eskerrik asko, eta muxo handi bat bakoitzak. Eskerrik asko zuei. Eta Mireia, eskerrik asko danoi. Eskerrik beroena, segi ondo eta segi antzerkiaren munduan eta behar den lan guzti hori egiten, laizter izango zaituztegu oholtza gainetan eta plazerra izango da zuek berriro ikustea. Eskerrik asko eta berdin, zeuek ere segi, zeuen horretan. Agur danoi, eskerrik asko. Agur. 5:43 minutu, dagoeneko 6:00 hurbiltzen bagoaz, baina lehen zin egin dugun moduan, badugu gure omenaldi txikia liburuaren nazioarteko egunari egin beharrekoa. Gure kolaboratzaile taldeak, eta baita guk geuk ere, osatu dugu edo prestatu dugu, eta Inigo Etxarrik forma gozo eta borobila eman dio. Wow. Bizitza jende zinguratuta igarotzen saiatzen gara. Sendi arte batetik gatoz eta beste bat osatzera goaz berehala. Leku jendetsuetan ibiltzea gogoko dugu. Jaietan, larunbat arratsaldeetan, oporretan, zinematan, hondartzetan. Bakardadeari beldur diogu. Eta beldur horren ondorioz, bakardadea gaitz bat bezala sailkatu dute psikologoek. Patologia bat omen da, mendetan bizitzaren alderdi naturala eta beharrezkoa izan dena. Itxusia omen da aurrak bakarrik ustea. Desleiala omen da lagunak bakarrik ustea. Ondo pasatzeko jendea egotea ezinbesteko baldintza da. Bakardadea aspermenaren aurpegi nagusia da, eta doain guztiak galdu dituen garai bateko jakintxuen erneleku eder eta goraipatua. Ezintasun sakonekin lotzen gaituen arinkeria ziztrina da benetan bakardadeari izua edukitzea. Oso erraz baretzen den munstroa delako. Lagunon bat aski da oso ondo pasatzeko.
Zeure burua interesgarria den norbait dela sentitzen duzun unean, bakardadea oso gozagarria bihurtzen da. Bizitzako lorpenik garrantzitsuena hori da. Zeure burua, zeure aurrean interesgarria agertzea. Horre bakarrik dakar bakardarearekiko beldurraren amaiera. Oiana Maritorenak irakurri digu Pako Aristiren libreta horiko poemak liburutik hartutako pasarte hau. Ariak, gurasoen ariak, alabearren ariak, norbere gorputzaren ariak, laguminen ariak, estopatzeko moduko luzeak, ariak. Lotzen zaituzten ariak, maitasun luzeak bezalako ariak. Titerearen modukoak, batzuetan atezuan, besteetan lasaieran edo korapilatzen. Eta horrela bizi, ariekin, ariak egokitzen, ariei kasu egiten, arien kontra tiraka haien gatibu. Eman dezagun 40 urte horrela, eta bat batean ohartu ezetz. Eguzkiaren edo ilargiaren errainuak bezalakoa direla, eta zaituztela lotzen, azkenean ez dutela aririk. Joseba Sarrien Indiaren Ariak olerkia María Romero Laspirren ahotik. Sí, tengo un grillo en el barco que me hace compañía. No sé en dónde subió a bordo. Lo más probable es que llegara montado en algún racimo de plátanos, regalo de los indígenas. Handikan, aste batzutara berari konpainia egin ondoren, honela idazten du Julio. He encontrado muerto al grillo. Se ha ahogado. Entró demasiada agua durante la galerna de anoche. Ahora está quieto en la palma de mi mano, con sus antenas flácidas y su pequeño cuerpo sin vida. Ya no puede cantar. Esta noche tendré silencio. Solo se oirán los ruidos del viento al correr por la oscuridad. Lo he metido en una caja de cerillas que he envuelto en papel de estaño y lo he dejado caer al mar, en la estela de mi barco. Beste hau Julio Villarrek idatzitako EP3 liburutik atera du Josu Iztuetak. Ez nintzen bidaiatzeko jaio, bizitzeko baizik. Gero, bizitzak eraman nau bidaiatzera, eta bidaiek ekarri naute bizitza estimatzera. Gure gaurko gizarte honek, gero eta gauza gehiago aldatzen ditu, gero eta denbora gutxiago. Ez dakit nora garamatzan. Utariko bakoitza, bidaia batean sartuta dago. Bidai horren iraupena, norberaren bizitzarena da. Jaiotzetik, eriotzera. Hori da nire iritzia, baina bada bestelakorik. Badira, geroko bidai handi batetan siristen duten. Segir ez datela, ura prestatzen. Josu Iztuetak berak duela 25 urte idatzitako testua. Sufritu, ez usteko bat, mugimendu bat, negabeko talka baten ondoren gerta daiteke erortzea. Mila zatitan apurtu zara, lurraren kontra modu bortitzan erortzen den objektu bat bezala. Aurrean duzun erronka fisikoa edo psikologikoa izan, genditzeko zeltasunak besterik ez dituzu ikusten. Burua berriz altxako ez duzula uste duzu benetan. Inoiz ez darela berriz ere izan zinena izango. Ez ere ez da izango berdin. Eta egia da, hala da. Ez zara sekula berriz lehen zinena izango. Baina onerako izango da. Horretan data zerotik hastea. Ezagutzen ez duzunari aurre egitea. Oraina, berrosatze prozesu baten hasiera bezala ulertu ezazu. Mingarri izango da. Gogorra, luzea, ezin daukatu. Baina hau ere, pasako da. Kintsugi izeneko liburua aukeratu du Javi Riberok, erori eta apurtzearen inguruko artearen inguruan hitz egiten duena. Eklipse txiki bat sortzen zainu izbenka hoean. Silu eta tamaina duena sartzen zait batzuetan izara artean. Berdin du kanpoan eguzki agerian den, berdin du ilargiak bere bisairik ederrena aurkezten duen. Silueta ukigarriak, atzekin marraztu ditzaket iluntasunetik argiaren kontra. Begirada batez kartografiatu ditzaket, ahaztuz kanpoa, ahaztuz gauden urtaroa. Berdin du negua den azaroa, hemen orain, azalaroa, otzikarak otzikara, beti beroa. Nire eklipse karnal pertsonalak miresteko parada dut lantzean behin. Zenbait gorputzek ez dutelako beldurrizpirik pasatzen uzten. Leire Ugadiren hitzak Iker Laurobaren ahotan. El derecho a poseer presume neciamente de su derecho a disfrutar. La rosa es mucho más que una disculpa ruborizada de la espina. El derecho a poseer presume neciamente de su derecho a disfrutar. La rosa es mucho más que una disculpa ruborizada de la espina.
El día ofrece al silencio de estrellas su laúd dorado, que ellas afinarán para la vida incesante. El sabio sabe cómo enseñar, el necio cómo golpear. El centro es tranquilo y silencioso en el corazón de una eterna danza de círculos. El juez se cree justo cuando compara el aceite de otra lámpara con la luz de la suya. La flor cautiva en la corona del rey sonríe con amargura cuando la flor de los prados siente envidia de ella. Rabindranath Tagoreren hitzak Inigo Asensiok irakurrita. Sorosleek banderak aurreneko zondar bustian finkatu eta hondartza denboraldia ofizialki hasi baino egun batzuk lehenago hasi zen izozkiena beste behin. Arratsaldeko txanda hasi baino 9 minutu lehenago iritsi zen saltzailea dendara, ohikoa zuen puntualtasun milimetrikoak lagunduta. Pertsianak igo eta saltokitik kanpora atera zuen izozkien prezioak iragartzen zituen plastikozko egitura. Handik gutxira, 10 urte inguruko 2 neskato soinekudun ikusi zituen eskuaurrak eta sudurpuntak erakusleioko kristalaren aurka itxatxi eta barrura begira. Ni ezeak Espainian aduanatik kanpo zituztela. Arratsalde osoa bertan igaro zuten arren, saltzailea lanpetuta ibili zen eta ez zuen astirik izan neskatoen zapatetara arretaz begiratzeko. Maiz, zapatetara begira ondorioztatu daitezke zenbait gizarte arrakala. Biharamunean, Mariak aurreko eguneko soineko eta zapata urratu berberekin egin zuen izozki dendarako buelta. Ines berriz, sandalia zilarkara estreinatu berriekin agertu zen, amak egindako begizta berde bat zeraman hilean txirikordatuta. Eta amaitzeko Arrate Hernandezek Txakur Gorria taldearen pistatxoak ipuina irakurri digu errealitateak liburutik hartua. Bueno, honeaino, mezuak. Mendikan eskerrik asko parte hartu dezuen guztiei. Ez horregatik etxarri. Ez, baina gaur... Bueno, edo guretzat guk ere parte hartu dugulako. Bueno, etxarrik ere badu bere bihotztxoa, baiet. Torinoski. Bueno, a ber, gaur gure txaloak eskaini nahi dizkiegu bizitza berriak ekartzear dauden, tripa txiki zein lertzear daudenei, eta baita ere, emaginei, badakigu nekegabe jarraitzen duzuela jendea mundura ekartzen, zailena ere erraz egiten duzue, beraz, behonda izuela. Larun batean iritsi zen mundura naia txikia. Gure entzule txikiena gaur laupabost egun izango ditu. Madrilen, Euskal Herritik urrun, aita euskalduna Madrideratua, bertan ama ere Nuria badutelako. Beno, gauzak zerritxo aito gertu balin badira ere ondo bidean dira dagoeneko, eta laister ondo besarkatuta izango dugu naia gure besotan. Indarrasko guraso hoiei eta mundura ekartzeko lanetan zabiltzaten guraso eta mediko guztiei. Bigarren kafea hementxe pukatzen dugu, arratsaldeko 5:53, laugarren saioa gaur, eta plazarra handia zuek horre uinen bestaldean eta pantailaren bestaldean izatea. Arrate, Etxarri, plazar bat. Bier arte, bai, plazarrekin konpartitzea. Ai, zein oinito jarri gehan, ze polita, agur, agur, agur. What is wrong? Things you told him all along. Pray to God he hears you. And pray to God he hears you. And where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness. And I put out later. You all night, and I don't know how to say a lie. He begins to raise his voice. You lower yours, grant him one last choice. Drive until you lose the road, a break with the ones you follow. He will do one of two things. He will admit to everything, or he'll say he's just not the same.
And you begin to wonder why you came. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I've stayed up with you all night, and I don't how to save a life. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I stayed up with you all night, and I know how to save a life. How to save a life. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.